Garlik ene aita. Zure urratsak jarraitu ditut, eta Jainkoaren maila atzeman dut. Orain dragoi bola erabiltzea besterik ez daukat zu berriz bizira ekartzeko. Eta zu hemen zaudenean mundu zoragarria izango da hau, deabruz betea. Aita, mesedez, itxoitazu pixka bat. Oraindik ez alduk topatu! Ez dut topatu. Jainkoaren urrizpilua daukagu, munduko edozein bazter isladatzeko modua daukana. Hazen nola apaldu ninduzuen. Baina hazen nola mendekatuko naizen zuetaz, infernua zer den ederki erakutsiko dizuet laster. Son Gokuri eta bere etxekoa batez ere.